Martxoak 30ean. Bilabonan. Igandia da, hilabete honen amaieran. Bai, eta gurekin ongo dira Dorle eta Urreta Bizkaia eta Sarakuzar. Bai, gu bilokin, hiruokin, ez? Gu bostak izango Bost. beha. Animatu, oso ondo pasako zuen. Venga, Ondo torri. pasako be eta... Denetik. Denetik. Egongo da, barreak, negarrak, denetik. Hitzak. Baina, seguronik beteta atako zate antzuna. Venga, animatu! Agur.